Orain urteko Bilbok, 100.000 biztanle pasatxo zituela, klase apalentzat eskuragarriak izan zitezken etxe bizitza duinen gabezia nabarmena zuen. Garai hartako alkate Mario Aranak, Bilboko etxe merkeak udal erakunde osatu zuen. Hasieran 2,5 milioi pezeta baino gehitxoago izan zuen aurrekontu moduan, eta osagarri Soloko etxe auzoan 4 urube. Hala eman zion hasiera kontatuko dugun historia honi. Jarraian, historia horren mugarri nagusiak aipatuko ditugu. Lehen Mundu Gerra amaitu berritan, Bilbon, Torre Urizar etxe multzoko 275 etxe bizitza eraikitzen hasi ziren. Alokairu sozialerako eginak, hileko errenta 15 eta 45 pezeta artekoa izan zen. Gaur egungo euro baten sentimo apur batzuk baino ez. 2, 3 edo 4 logelako etxe bizitzak ziren, eta sukaldea eta komuna ere bazituzten. Berauetan 1.400 biztanle bizitzera iritsi ziren. Auzo berrian, eraikinak 3 plazaren arabera zeuden antolaturik, eta hala, etxe bizitza guztiek eguzkiaren argia jasotzen zuten eta aireztatzeko aukera zuten. Bilboko udalak Soloko etxen 1918an utzitako urubeetan 3 eraikuntza proiektu gauzatu ziren. 1920an Soloko etxe bat, 97 etxe bizitzakoa. 1921an, Bigarren Errepublikaren urtean Soloko etxe 2, beste 60 etxe bizitzakoa. Eta azkenekoa Gerra Zibilaren ostean, 1941an, Soloko etxe 3, 21 etxe bizitzakoa. 3 proiektuen artean 1000 pertsona inguruk hartu zuten bizilekua. Egin zuten eraikuntza planteamendua bat zetorren garai hartako irizpide arrazionalistekin, eta hala, barruko prasabideak kendu egin ziren bizigarritasunaren mesedetan. Gerra Zibil odoltsuaren ostean, Deustuko herriberan Torre Madariaga etxebizitza multzo berria eraiki zuten. 685 etxebizitza, 9 bloke longitudinaletan banatuta, 2000 biztanlerentzat eta hileko batezbesteko alokairua 180 pezetakoa zela. Etxebizitzaiek soilak eta minimoak ziren, baina duinak, 50 eta 80 metro kuadro artekoak, eta garai hartan etxebizitza sozialari buruzko ideien arabera zeuden eginda. 50ko hamarkadaren hasieran, Moraza plazaren ondoko orube batean, 3 eraikin osatu zituzten. Guztira 208 etxebizitza eta 31 saltoki langile apalentzat, baldintza eskuragarrietan eskainiak. Etxebizitzak 48 eta 52 metro kuadro artekoak, duinak baina soilak, enplegatuen familiak hartzeko zeuden pentsatuta. Ia une berean, 8 eraikin paraleloan egin zituzten Santutxuko Untzeta parrokoaren kalean triangeluerako orube batean. 528 etxebizitza eta 96 saltoki alokairuan. Gutxienekoa zuten etxebizitzaiek, 35 metro kuadrokoak baitziren, etxebizitzaren arloko udal irizpideen arrazionalizazio maksimoaren erakusgarriak. Hamarkadaren erdialdera, L formako eta 6 solairuko eraikin bat sortu zuten Mariaren Bihotza plazan San Francisco kalean. 82 metro kuadroko 111 etxebizitza langile familientzat. Miguel Unamuno plazaren ondoan egindako interbentzionekin berriro ere hasi ziren eraikuntza lanak hirigunean eta hiri egitura berrantolatzen hasteko balio izan zuen. 50ko hamarkadaren bukaeran guztira 530 etxebizitza izango zituzten 6 etxari eraiki zituzten San Adrien ermitaren ondoan. Asmoa, alokairu soziala indartzea izan zen. Etxebizitzaren instituzio nazionalak auzo bideratuen inguruko lehen entxegoak egin zituen garai hartan, eta horri aurre egin ahal izateko, Viviendas Municipales sozietateko manditarioak bere kapitala 50 milioi pezetatan, hau da 300.000 euro, handitu behar izan zuen. 60ko hamarkadarekin batera, neurrigabeko garapena eta Bilboko etxebizitza publikoen sustapenik handiena iritsi ziren, Otxarkoagako poligono berria. Etxebizitzaren instituzio nazionalaren Bizkaiko gizarte premiazko plangintzaren baitan, Begoñako inguruan bizitokirako poligono batean, 3.672 etxebizitza, 2 eliza eta 3 merkataritza gune eraiki zituzten hiriaren inguruko txaboletan bizitzeko joerari konponbide emateko asmoz. 2500 familiak baino gehiago utzi behar izan zituzten txabola auzoak Otxarkoagako poligono berrira bizitzera joateko. Poligonoaren kudeaketa azkenean Bilboko etxebizitzak erakundearen esku geratu zen.
Hirurogeiko hamarkadako urteotan ere, eraikitzeko ideia eta modu berriak iritsi ziren Bilbora. Adibide moduan, Pedro Basañez arkitektoak 1976an San Ignazio auzoan egindako proiektu berritzailea. 50 metro kuadro inguruko 230 etxebizitza eraiki zituzten 3 bloketan banatuta. 2 altueratan diseinatuta, duplex moduan, Amerikako etxeak izenez ezagutu zituzten Agiriko hormigoian egindako kanpoko sarbide komunengatik. Franco diktadorearen heriotzaren ostean, demokrazia berrezarri eta Euskadiko autonomia berreskuratu zen. Une hartan, Bilbo 21. mendeari begira jarri zen. 1983ko uholde izugarrien ostean, inflexio puntua gertatu zen eta hiria espiritu berritzaile batek hartu zuen. Udalaren eta Eusko Jaurlaritzaren hitzarmenaren emaitza moduan, plangintza zabalago baten baitan, Txurdinagako etxebizitza publikoen lehendabiziko 2 blokeak eraiki zituzten. 187 etxebizitza sozial, 59 eta 80 metro kuadro artekoak eta fatxadak Agiriko adreiluz eginak. Bi 2008an Bilboko hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketaren ostean, Miribilako antzinako meategi ingurunea berritzeko garaia iritsi zen. Hasiera batean 2 bloke eraiki ziren. Guztira 173 etxebizitza sozial alokairurako, itxitura moderno eta instalazio fotovoltaiko iraunkorrekin. Bitartean, Bilboko etxebizitzak erakundea, tokiko erakunde autonomo bihurtu zen, 100% kapital publikokoa, bere ondarea hobeto kudeatu ahal izateko. Bi 2011an krisiaren garai gogorrenean, Errekalde Berriko mendebaldeko berroneratzeari ekitea lortu zen. Ordura arte industria eraikintzarrek okupatua, etxebizitza eraikin modernoak eraikitzen hasi ziren. Estalkietan eta fatxadetan isolamendu neurri berriez eta energia ekoefizientziarako sistema aurreratu ez hornitua, alokairu sozial helburu zuen 240 etxebizitza berriko plangintza handi bat izan zen. Gizartea aldatu eginda. Gaur egun familia eredu berriak daude eta beraz etxebizitza behar berriak Bilboko biztanleentzat. Bilboko etxebizitzak erakundeak bultzatutako programa berrien baitan, Ametzolan 160 zuzkidura bizitoki eraikitzen hasiko dira etxadi batean, 30 eta 50 metro kuadro artekoak gune komunez hornituak. Etxebizitza baliabide hauek 36 urtetik berako pertsonei eskainita daude, emantzipaziorako prozesuan lagungarri izateko eta era berean auzoko dinamismoa bultzatuko dute. Gainera, biztanleak sustraitzeko programak eta etxebizitza programak ere garatuko dira gazte solidarioentzat. Hala, programa horiek 21. mendeko hiri eredu berria sortzen lagunduko dute. 2018. urtea ospakizun urtea da modan dagoen Bilbo hiriarentzat, The Academy of Urbanismek Europako hiririk hoberena izendatu du eta. Bilboko etxebizitzak erakundearentzat ere berezia da, 100 urte bete baititu sortu zenetik. Bere lanen artean nabarmentzekoa da gaur egun Otxarkoaga auzoa hirigintza arloan eraberritzeko osoko proiektua. Gure nortasunaren ikurretako bata eta 240 etxebizitza birgaitzea aurreikusten da. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzarekin adostutako hitzarmena dela eta auzoarentzat gizarte eta kulturako ekipamendu berriak birgaituko dira. 100 urteko historia luze baten ostean, Bilboko etxebizitzak erakundea harro dago Bilbo udaletxebizitza publiko kudeatoren kopuruan estatuko buru izaten lagundu duelako. Gainera, etxebizitza sozialaren arloan, estatuko ratiorik handiena dauka. Etxebizitza bat 83 biztanleko, eta 9.000 lagun inguru bizi dira Bilboko 4.000 gora udaletxebizitzatan alokairu soziala ordainduz.